kanpainaren ildoetako bat Euskal Herriaren nazio aldarrikapena izango da. Hauteskunde honetara, orain Errepublikak koalizioarekin aurkeztuko gara. RC, BNG-rekin eta Balear Uharteetako Aramez Alderdi Federazioarekin. Elkarlanean, batera estaturik gabeko herrien eskubideen alde. Horregatik, gaur, bizikleta martxa bat egin dugu. Gaur, estaturik gabeko herrien eskubideen bozgoragailu izan gara. Gaur, pedalier eraginez, nazio gutxituen ikurrak Barakaldon zehar eraman ditugu. Elkarrekin, etorkizuna askatasunez, erabaki eta eraiki nahi dugulako.